Aitaren eta semearen eta espiritu santuaren izenean, jaun zuekin, senideok, aitor ditzagun unietasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula jainko guztiz altsua, eta gure pekatuak barkaturik eramanka itzala betiko bizitzara. Aitza zeruetan jatorrizkoari, eta bakea gurean aregoko izakien. Aino eta ezen dugulako, gorazur, bereik arazur, goreste zuri, hausne zagur eskaiak zuri. Jainko jauna, zeruko errege, jakoiko aita guztiarena. Jauna, seme bakar Jesu Kristo. Jainko jauna, jainkoaren idoz, aitaren esene. Zuk etzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Zuk etzen dezu munduko pekatua, entzun gure dira. Aitaren eskuinaldean jarri zaudezu, erruki jauna. Zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna, zu bakarrik goikoa Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren atentan. Amen. Egin ezan, motoioz. Egizu jainko gure jauna, zu bihotz-bihotzez maita zaintzagula, eta gizon emakume guztiak gure burua bezala maita gintzagula. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin jainko darrere bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Deuteronomio liburutik. Moisesek horrela hitz egin zion herriari. Jaunak zure jaungoikoak ni bezalako profeta bat aterako dizu zure herritik, zure senideen artetik. Hari entzun beharko zuen. Hori da batzarrakean jaunari zure jaungoikoari horrek mendian eskatu zeniola esanez. Ez dut berriz jaunaren zure jaungoikoaren mintzorik entzun nahi. Ez dut berriz su handia ikusi nahi. Ez dut hil nahi. Eta jaunak esan zidan. Ondo dago esaten dutena. Zu bezalako profetara baterako diegunik beren senideen artetik. Nire hitzak ez dakiko dizkiot hauan, eta nik atentu dira esan dut. Baina nik atentu ez dira zerbait, nire izenean esatera osatuko balitz, edo jaungoiko arrotzen izenean itzuliko balu, hil egingo da profeta hura. Jaunak esana? Jauna dut azai, ez naiz ezen, beharrean, nondik jaunari atsegin emango. Emaztegunak berriz munduko gauzetan du ardura, nondik emazteari atsegin emango eta bikarak dago. Emakume senargabeak eta neskatxak jaunaren gauzetan du ardura, gorputz eta harima beltzak izateko. Senargabeak berriz munduko gauzetan du ardura, nondik senargari atsegin emango. Emakume senargabeak eta neskatxak jaunaren gauzetan du ardura, gorputz eta harima beltzak izateko. Senargabeak berriz munduko gauzetan du ardura, nondik senargari atsegin emango. Emakume senargabeak eta neskatxak jaunaren gauzetan du ardura, nondik senargari atsegin emango. Senargabeak berriz munduko gauzetan du ardura, nondik senargari atsegin emango.
Jauna hasena. Aleluia. Jesusek zorrotza ditu zion, zaude isilik eta atera zaitez gizon horregandik. Eta gizon astinduz eta horroaka atera zen eago ikitsa. Denak harri ditu ziren eta horrela zioten elkarri galdezka. Zer dugu hau? Hau bai dela erakutsi berria eta itzal handiz emana. Eago ikitzek ere agintzen die eta horiek obeditu egiten diote. Eta laizter zabaldu zen haren izena azter guztietara Galilea osoan. Jaunak esana. Zertan zure jona. Evangelioen bidez, Jesus ezagutu dezakegu. Hau da, evangelioak irakurri eta evangelioak entzun da, Jesus nolakoa zen ikas dezakegu, uler dezakegu, senti dezakegu. Zer nolako eginkizunak burutzen zituen, zer nolako bizimodua eukitzen zuen, eta zer nolako ezaugarriak zituen Jesusek. Gaurkoan ezaugarri horietako bat aipatu zaigu evangelioan. Oso, esan genezake, ezaugarri garrantzia handikoa eta denek aitortzen ziotena Jesusi. Baita bere etsainik amorratuenek ere. Eta zan, bere itzal handia, bere autoridadea. Jesusek ez zuen nola nahi erakusten. Ez zuen nola nahi jokatzen. Itzal handiz baizik. Autoridade handiz. Eta hori, lehen esan dela bezala, denek aitortzen zioten. Baita bere, etsainik amorratuenek ere. Hain zuzen ere, ikusten dugu bere autoridade hori, bere itzal handi hori, alde batetik zetorkiola, esaten dugu, bere erakusiengatik. Hau da, zer erakusten zuen, eta hain zuzen ere, pentsatu behar dugu, ze koherentzia zuen berak erakusten zuena. Koherentzia handia zuen eta gainera ohartzen ziren mesedegarria zela. Bere etsaien, esan genezake, helburu nagusienetako bat, kasi obsesioa bezalakoa, zen demostratzea Jesusek erakusten zuena itu zahararen kontrakoa zela. Moisesek erakutsiaren kontra zihoala. Eta ez zuten lortzen. Ohartzen baiziren, berak esaten zuena, bai, bere hortan koherentea zela, baina baita ere ez zela Moisesen legearen kontrakoa, baizik eta Moisesen legearen interpretazio sakonago bat, egiazkoago bat zela. Eta horrek ematen ziren halako amorru egizena, halako etxipena, ezinegona sentitzen zuten, lortzen ezpai zuten hori demostratzea, eta kasi
kontrakoa, berak hartzen zizkioten galdera zailek eta komplikatu eta halako trampa dialektikoak bezala, eta Jesusen erantzunek justo kontrakoa lortzen zuten. Han zeuden entzule guztiek kontrako, esan genezake, iritzia eukitzela, ohartzea Jesusek erakusten zuena lenguarekin koherentea zela. Baina, haiek egiten zuten interpretazioa baino hobea zela Jesusena. Horregatik, ere doktrinaren koherentzia hori, edo koherentzia horrek ematen zion alde batetik itzalarri hori. Bestaldetik ere, itzalarri ematen zion Jesusek bere biziaren koherentziak. Hau da, Jesusen bizimodua oso sentzillo izan zen mundu honetan. Modu pobrean bizitu zen. Etzen aberastu, edo etzen lujo artean bizitu, etzen erosotasunen artean bizitu, baizik eta bere garaiko jendearen oso antzeko bizimodua eta kasik esan genezake klase bakikoen antzeko bizimodu egizuela Jesusen mundu honetan. Eta horrek ere indarra zion bere erakusten. Halako itzal handia ematen zion horrek, bere koherentzia horrek bizitzen zuelako erakusten zuen bezala. Horrek indarra ematen zion. Eta azkenik, baita ere, itzal handia ematen zion, autoridade handia ematen zion, bere ekintzek egiten zituen gauza harri-harriak. Gaurko evangelioan entzun dugu bezala, askotan entzun ditzazugu antzeko evangelioak kontra jartzen zaizkio, eta esaten dira igual, paralitikoa pekatuak barkatu zizkiolarik. Nola barkatu ditzazkionen pekatuak, ikus dezazuen pekatuak barkatzeko autoridadea dut, oain sendatu dut, eta sendatzen zuen gaurkoan, eagoa zuen bat, Jesusek, eta horrek ere alako autoridadea, alako itzale bezala ematen zion denen artean, baita bere etxaiek. Horregatik, bere etxaiek azkenerako hartu zuten akatzeko erabakia. Ezin baitzuten, esan genezake ez dialektikoki, ez beste inola bere kontra egin. Guk eskatzen dugu gaurko Jesusik, guk ere aitor ezagula bere itzal handi hori. Eta beti senti gaitezela, bere jarraitzaile bezala, bere ikasle bezala, eta bere adiskide bezala.
momentu salbagarri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak jaioiko gure jaunari. Egokira bai eta zuzen, non nahi eta beti, zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz santu, jangoiko guztidun beti ere horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Berak, gure artean jaioz, gizon emakume berri egin gaitu. Gurutzean hilez, gure pekatuak ez erezu ditu. Hilen artetik piztuz, betiko bizia eman digu. Eta zugan egoz, aita guztiz santu, zeruko ateak zabaltzen digu. Horregatik, aingeru eta santuekin batean, beti eta beti abesten dizugu goratzale hau. Kanta dezagun, afaldua berdin kalizaturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Artzazue eta edan guztio kontatik, hau ere odolaren kalizarata, itun darri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire horren garri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta biztuera gogoratuz, biziaren ogia eta sabamenaren karizak eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldanean, zure zerbitzari onartu dituzulako. Eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure elizan. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Florentzio gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna bizteko itxaropenean joan diran gure semeak eta hildako guztiak, harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukiz akizkitu arren, guk guztiok, betiko bizitza iritsi dezagun,
Jangoikoaren ama Maria Koatxoarekin, San Jose, bere senarrekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gure zaitzagun Jesu Kristo zure senaren bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoikoak guztiun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aitza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, iturgabe esan dezagun. Gure aitaz, zeruetan zeranan, santu izan beti zure izena, etor beti zure regnua, egin beti zure naia, zeruak bezala lurrean nahi guztu gaur, egunotako tokia. Markatu gure zorra, guk ere gure zorrei, barkatzen diregun ezkero. Eta ez duten galdia eraman, baina atera gaitzazu, gaitzetik. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik. Emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esan aba apostoluei, pakea uzten dizuet, nere pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoaren bezala, emaiozu Elizari pakea, eman batasuna. Errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Emaiozue pakea ekarri. Jangoikoaren bitotxa, zuk ez dugu pekatua, errukin jauna, jangoikoaren bitotxa, zuk ez dugu pekatua, errukin jauna, jangoikoaren bitotxa, zuk ez dugu pekatua, emaiozue pakea. Hona hemen jangoikoaren bitotxa, hona buruko pekatuak heltzen duena, zoriotsuak jaunaren maila dituak. Jauna, ni ez naiz Dios,
Egin dezagun otoituz. Indar berritu egin gaituzku jauna, gure erospeneko sakramentuaren bidez. Iguzu egiazko fedean beti aurrera egin dezagula, beti edeko salvamenaren janari esker Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, eta ohar pare bat, datorren iganden, gaur 8 Batista Xukurtzaren lehenengo urteurrena izango dugu. Andatoreko Batistaren lehenengo urteurrena, eta gogoa izango dugu bezango duzian. Eta gero begia ere, aste honetan badikigu bi ospakizun gurean sakegitzake alako tradizio handia dutenak, eta baita ere hilaren ospatuko ditugu. Kandere eguna, hori ostiralen izango da, eta larun baten San Blas. Eta bi bere ikazioak kandelen eta alimentura ian ere egin dugu bezan nagusi. Jauna zuekin, bere ikazaitzatela jainiko guztiadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak zoazte jaunaren batean. Eskerrik asko Eskerrik asko. Bai, prosit, invitan.